2020ko uda. Nola azaldu? Oso ezberdina izan da. Berezia. Hemen inguruan pasatu dugun arren, inoiz baino urrutiago bidaiatu dudala iruditzen zait. Gure historiako garai bat baino gehiago bisitatu dut. Gure uretan murgildu naiz, baita kulturan ere. Gure gastronomiarekin zerura igo naiz. Aritzen, pagoen eta kaztainonduen artean deskonexioa bilatu dut. Tarte batez soilik, partekatzeko moduko baitzen. Eta gure kaleetan berriz konektatu naiz mundura. Ez duzu ikusi baina, sinetxidazu, ez dut irribarrea hotik kendu. Uda iritsi aurretik ate ugari itxi zitzaizkigun, hala da bai. Dena den, beste asko ireki zitzaizkigun parez pare.